Gipuzkoa beti izan da oso ekintzailea, eta ekintzailetza hori babesten jarraituko dugu. Baditugu babesa eta lerro bereziak ekintzaile, bueno, oinarrizko denda txiki, tailer txikiak edo negozio berriak martxan jartzeko, baita emakumeak bultzatzen dituzten proiektu berriak bultzatzeko ere, eta geroz eta gehiago innovazio, berrikuntza eta oinarri teknologikoa duten proiektu horiek garatzeko. Arlo estrategi batzuk diseinatuta definitzen ari gara, fabrikazio aurreratuan, energian, biozientziatan osasuna eta zahartzaroari lotuta, eta baita gastronomian ere. Arlo estrategiko horiekin nahi duguna da etorkizuneko sektoreak definitu, sektore berri horiek definituko dituztelako eta sortuko dituztelako etorkizuneko enplegu eta lanpostuak.